Hilda, galdetu zuen Sansa Andreak, garbitzaileari begira, naiz eta berak ere egiazta zezakeen eta inork egiaztatu beharrik gabe ere ikus zezakeen. Bai hori ze, erantzun zuen garbitzaileak, eta hori frogatze aldera, beste bultzada bat eman zion Gregorren ilotzari erratzaz. Sansa Andreak kenio egin zuen, erratzari eusteko bezala, baina ez zuen alakorik egin. Tira, esan zuen Sansa jaunak, eskerrak jaunari aitaren egin zuen eta hiru emake ere beste hainbeste. Gretek ilotzari begirik kendu gabe esan zuen, begira zein argal zegoen, ezer jan gabe zegoen aspaldian, sartu bezala ateratzen zen janaria. Izan ere, Gregorren gorputza erabat lehorra eta zapala zegoen, ordu arte ez ziren jabetu orain jada ez baitzegoen zangoen gainean, eta ezerkezien begira apartatzen. Grete, zatoz pizka batean gure gana esan zuen Sansa Andreak irribarrego ibel batekin. Eta grete berriro gorputzari begiratu ostean, gure zuen atzeti joan zen haien logelara. Garbitzaileak atea hitzi eta parez parez zabaldu zuen lehioa. Atean, goizean goiz, izan arren, aire freskoak epeltasun pizka bat zekarren erantzita, martzuaren bukaera zen.